Iker Altuna Uria. Pana Instruments, Garza Gipuzkoa, Tensores Beltrán, Omar, Jazz, Botegue de Quiero Verde, Verde Esperanza. Chalo Verovar. Queda menos para San Fermín. Aupa de Nori. Aupa, maiketan abiatu zeate eta dagoeneko hementxe bueltan. Aupa. Oso ondo. Ustekabe. Eibarko txaranga aurretik handutela, herria musikatu dute, herria koloreztatu dezute. Berdez, berde, esperantzaz. Bai, talde ederra benetan. 3 kilometro eginda mentzeate buelta berriz ere. Eskerrik asko denori parte hartzaile denori. La camiseta. El vídeo. Eta nola ez, etxe laguntzailea, aipatu behar berriz ere. Vale, a ver si me lo mandas, ¿vale? Oye, te digo que te ponía la camiseta. Gaurko ekintza aurrera emateko denon laguntza behar dugulako, denon pixka bat asko delako, aupa! Hemen datoz bueltan, amaiketan, abiatu diana. Aupa! Hartu zuen ura eta janaria eta joan esertzen hortzen argazkirako. Txalo zaparrada! Denontzako, ustekabe, Eibarko txaranga eta zuentzako sartu, torri, venga, plazaratu. Amaiketan abiatu dira oinezko martxa eta dagoeneko talde handia sartu da, plazaratuta aurretikan Eibarko ustekabe txaranga buru izan dutela martxa irekitzen eta herria musikatzen, koloreztatzen eta badatoz danak. Dale play. Eta bitartean aprobetxatuko dut, etxe laguntzailea aipatzeko, nola ez?
Eibarko Udala, Tekniker, Altuna Uria, Jana Instruments, Karsa Gipuzkoa, Sensores Beltrán, Okmar, Jazz, Nuria, Gol, SD Eibar Fundazioa, El Diario Vasco, Urcotronic, Solán de Cabras, Eibarko Club Deportivoa, Los 40 Principales, Amaña es la Caña, Noticias Gipuzkoa, Cadena Ser, Yogures Goenaga, Danobat Group,